aurtengo aulestiko topaketak, ja, behatzigarren topaketak dira, eta nabarmenduko neuke, ba, nahiz eta behatzi urte izan, ja, ba, oraindik badaudela, ba, hainbat irakasle berri etortzen dirana ona, ba, euren metodoak, euren estetikak, euren inkietudeak transmititzera ikasleei, eta, bueno, ba, oraindik, ba, badagola zertaz ikertu, zertaz jolastu eta zertaz formatu, ez da? Esku bat, beste dikazpiki pasa. Ni, txoratzen. Txoratzen. Ba, bueno, iruditzen zait, bueno, sorte oso nahi izan dudala pentsatzen dut eta niretzako ba, oportunidade oso polita izan da. Ze, bueno, jende asko ezagutzen ari naiz eta azken finean hori asko betearazten nau, ez? Artista gehiagokin kontaktuan jartzea oso garrantzitsua da niretzat. Honintza lehenengo urtean. Oindala, ez dakit 8 urte, ero 9 urte, 8, ez? Aurten 9. Urtea. Bai, bai, aurten 9. Urtea. Bai. Hola, lehenengo urtean da aurten. Bai. Eta zen moduzko esperientzia da? Oso ondo, oso ondo. Ez berdina lehenengo urtetik ona, lehenengo urtea izan zen oso fisikua. Eta aurten ja beste lanketa batzuk eta oso gustora.